Kaixo eta ongi etorri jakindunera. Gaur, esperimento bat ikusiko dugu. Bideoan ikusten duzuenez, pertsona batek saskibaloiko pelota bat biratu egiten du eta pantano batetik bota egiten dago. Ikusten duzuenez, pelota zuzen joan barrean, mugimendu arraro bat egiten du. Mugimendu hau zergatik gertatzen da. Hau Magnus efektuagatik gertatzen da. Azkenean, objektu batek bidaketa batekin baldin badau fluido baten inguruan, honen mugimendua aldakorra izaten da. Baina zergatik gertatzen da. Goazen arbelara. Bideoan ikusi duzuena hau da. Pertsona bat hemen gainean dago, pantanoaren edo presaren gainean, eta pelota bat botatzen dau. Ikusten duzuenez edo fijatzen bazarete pelotari mugimendua ematen dio. Azkenean, hau mugitu egiten da, eta pelota biratu egiterakoan, efektu hau lortzen dau. Pelota geldirik utziko balu, zuzenki jausik beharko litzateke. Azkenean beti haizea dagoenez eta pixkat mugitu egiten da. Hau zergatik gertatzen da. Zuek pentsau, pelota hau dugula. Eta pelotoni mugimendioa ematen diagula. Hau da, biraketa bat. Azkenean, fluidoa mendik etortzen da eta forma hau egiten du. Noranzkoa, hau. Azkenean, hemen sortzen dan presioa eta hemen sortzen dan presioa desberdinak izaten die. Kasu honetan presioa hemen txikiago denez, efektu hau eta mugimendua sortuarazi egiten du. Honi esandakoa Magnus efektua deitzen zaio. Beraz hau izan da dana. Mi esker ikustegatik eta gogoratu, sare sozialetan eta web orrian jarraitu jakindun.